Polimorfoak elementu berdiniz osatutako material desberdinak dira. Horrela esan da badirudi pizketsu bat komplikatua dela, baina denok dakigu gure inguruan ikusten dugu adibide garbiak, adibidez zera, diamanteak eta grafitoa. Diamante eta grafitoa oso material desberdinak dira, diamantea harribitxia da eta oso gogorra da, eta grafitoa aldiz oso biguina da eta idazteko erabiltzen dugu arkatzetan adibidez, eta biak eginak daude bakarrik karbono atomoz. Karbono atomoak ditugu bi kasuetan, eta karbono atomoak lotzeko moduak, lotzeko modu desberdinak egiten duena da material desberdinak sortzea. Material desberdin hauek propietate desberdinak dituzte, eta propietate desberdinak dituzte, dituztenez aplikazio desberdinak dituzte. Diamantearen kasuan, harribitxeaz gain, beste material batzuk apurtzeko erabili egiten da, oso gogorra delako, eta grafitoa oso biguina izanik, arkatzetan erabiltzen dugu idazteko. Kasu hauek bezala, beste material batzuk ere bai beste polimorfo desberdinak izan ditzakete. Naturan oso gutxi ezagunak dira beste harrietan ezagutzen diren edo sortzen diren polimorfoak, oso eskasak dira ingurune eta egoera fisiko-kimikoak direla medio, ez delako aukerarik izan beste batzuk sortzeko. Gure kasuan, laborategian, saiatu egiten gara modelizatzen beste polimorfo batzuk ikustenea sortu ditzakegun ala ez, eta behin hori horrela izanik, aber gero laborategi batean aplikatuta lortu dezakegun beste material berri batzuk aplikazio desberdinekin. Adibidez, duela gutxi lortu izan da siliziozko beste polimorfo bat, eta honen materiale, propietate erdieroaleak asko zobeagoak dira beste baino, eta horrela pentsatu dezakegu agian eguzki zelula fotovoltaiko beagoak garatu daitezkela hemendik 5 urtera adibidez edo 10 urtera, eta bestaldetik gas ezagun bat, azido sulfidrikoa, arrautzen usain txarra ematen duena, hori presio altuetan supereroalea da. Eta supereroalea izatea da adibidez korronte elektrikoa eraman dezakela inolako erresistentziari gabe. Hau guztia bilduko dugu gure kongresuan, horrelako ikertzaileak bilduko gara material berriak, material berrien sorte eta aurkikuntza ikusteko edo bideratzeko modua aurkitzeko. Eta hori da gure helburua gure kongresu honetan.